Lekeitioko Azkue ikastolak martxa jarri duen egitasmoa da hau Eusfamilia. Familia euskaldunek, inguru euskaldunik ez duten ikasleak hartuko dituzte astebetez, euren etxean. Eta gaur dute familiek elkar ezagutzeko eguna. Ibon Goitia, Lekeitioko Azkue ikastolako zuzendaria da. Egunon, Ibon? Egunon. Gaurko izango da elkar ezagutzeko eguna. Zein duzu ikastolan bertan topaketa? Bai, hori da. Topaketa ikastolako jantokian nengo, eta bertan batuko dira, bazuk esan duzu moduraz, familia inguru euskalduna ez daukenak, eta familia euskaldun dizenak, alkar ezagutzeko, eta, urrengo hastian, hasiko dako Eusfamilia programa martxan hasiko du, da orduan, gure neska mutil horrek, inguru erdalduna daukan familia horrek, tako umiak, jungo diraz, familia euskaldunetara. Eta hor, astebetez, bertan, ez da? Beste garai batzutan etxe zamura, ez? Inglesa ikasten hori zara, kanpora, ez da? Idea bardinaz. Zema familia animatu dira? Bost familia anima diraz, bost familia eta oso adin desberdinetakoak. Eta horrek ekarri gaitxu, buru uste batzuk, bai? Batzuk LH bindaoz, beste batzuk LH bost, DBH bai. Horren oso ezaugarri desberdina daukezen umiak batuko dira, ez da? Eta, batzutan, errestxua da, hor beldurra peoten dira, etxetik urteteko, familia izteko. Eta, erronka, euskeraz gain, bestelako erronka batzupe hor daukauz, gaur berba etxeko arratzaldeko bilera horretan. Bost familia esaten duzunean, bost familia pareja izango dira, bost familiak hartuko dituzte, bost aur. Hori da, ideia hori da, azken finean da, momentu honetan, erdaldunak direzen bost ume daukauz prez da osena programa honetan parte hartzeko, baina era bardinean, eta bebai merito bardinaz, eta euskerarikiko erakusten da benetan atxikimendu potente bat, beste bost familia dauz prez bebai, eurenian jasotzeko aurrorrek eta astebetez elkar bizitza hori mantentzeko, eta gainera proiektuaten nun, helburua dala euskerara saltu emotia. Orduan, proiektu politxa, bai familia batzuntzako, da bai beste familientzako, claro. Zuek dekalogo bat prestatu duzue, gaur banatuko diezue, familiei, ze jaso duzue dekalogo horretan? Bai, dekalogo honetan guk argi daukona daia, nahiko erronka dala, berau programan partartzia familientzako. Orduan da, dekalogo honetan daukun bakarra dira, irizpidiak, bai, euskeraren erabilera bultzatzeko. Orduan, hor punto batzuk lagungarriak izan daitekezen, aurentzako, familientzako lagungarriak izan daitekezen punto batzuk lotu dauz. Adibidez, da batzuk oso simplia dira, oso oinarrizkoak, bezentzen, gaztelera zer kerruten gaitxu askotan, pantaiak, sare sozialak, marrazki biziunak, orduan nahi duguna da, erabilera hori gutxitzia edo desagertziena astebeteko sasoi horretan. Zestela badakigu, sarietan gure aurrak zoritxarrez, gaztelerazko produktuak ditzela eurentzako erakargarri. Gero beste kontua bai, umiak ez gaitxunian ulertzen, estu joko erderara, bai, keinu bitxartez, edo objektua bera erakutziz, iztegi hori aberazten segiduko dugu, baina gaztelerara jo barik. Gero, aurra ikusten duzenean, euren artean, euskerazko interakzioa da hola, eta eusten dotzela euskeriari bai, refortzu positibo bat, eta zorion du. Bestaldetik bai, euskeria erlazionatu ekintza erakargarrizakin, azte buruan tokaten da momentua, batxutina aventura parke batera jotiena, edo mendirterenak, zientzia museora, itxas museora, eta bestalde batetik bai, euskerazko produkzioak hurbildu. Euskal kulturia oso emankorra da, eta badaoz euskerazko ekoizpenak horrepe bai, zen, ez da? Euskerazko pelikula bat ikustera, euskerazko eleberri bat irakurri, bada hola, ez da? Euskerazko produkzio bat, nun eskaini bihotza una, da dekalogorretan nahi duna, bultzatu hori emotiena bai. Gaurkoa izango da, aurkezpen eguna, esan duzu guztira bost familia batu direla, ekimen honetara, zegin diezue, adin tarteren bateko aurra dituzten familia igonbita? Bai, kasu honetan, HH edo aurrezkuntzako aurrak alde batera itxi duz, oso komplikado izango dezateke goera hori motia. Baina, lehen aipatu duzela daukauz, LH2, LH lau, LH bost, eta gero DBH iru eta DBH lauko neskamutilak, gaztiak partartuko da programa honetan. Orduan, kurioso geratuko da programa hau, bai. Bai, adibide bat ere bildu nahi dugu guk, Aritz Elordieta, kaixo egunon. Bai, kaixo egunon. Aritz, zuek etxean hartuko duzu inguruan giro euskaldunik ez duen ume bat.
Eta zu izango zarete beraien eusfamilia. Bai, hori da, gure seme jokinen gelakide bat, eta hori da helburua, laguntzia, bultzadori, euskerako erabilerako bultzadori, egitea gure artean. Beraz, etxean hartuko duzuen honek, berez, egunerokoan eta familian ez du euskaraz aritzeko aukerarik? Familian ez dauko biharri xanik. Gero, kalian, lagunakin, berak ondino, ez dauko leze erreztasun hori, edo beldurra, edo lotza, edo ulertu eitzen dau, baina, klaro, ez dau erabiltzen. Eta helburua pizkata hori, erabilera hori, azken bultzada hori, gure artean etxia. Zer dira, okerazpenaiz Paraguaikoak, ez da? Paraguaitik etorritakoak. Iritsi berriak dira, edo... Ez, badoia urte batzuk, amen, baina ondino ez da solta unia, eta kalian beba azkanian lagunak erdera etxeotze, gurasuak erdera etxeotze, gaztelaniaz, orduan hori da azkanian murgilketa bat, etxen dozunian modura soizenian atzerrira ingelesa ikastera, familia baten, eta hori murgildu guztiz hizkuntzan, hori da azkanian helburua. Hemen beren egunerokotasunean ez dau biharrizan hori sentidu edo euki, eta ez dau erabiltzen. Moldatzen da bera gaztelaniaz, orduan hori da nahi duguna lortu, ez da? Astebetez egongo da zuekin bizitzen? Hori da helburua, Eta herrian bertan egonda, bere etxekoak ikusteko eta aukerarik izango du noski, ez? Edo hori nola dago arautua? Gure kasuan, Ibonek esan da demogura txikinena izango zen programa honetan dagona LH-bin. Orduan, klaro, holako txikina izatekeran, guztiz astebeterako gurasuak ez ikustia eta hori ez du ikusten. Aparte gu gurasuak ezautzen dugu, askotan ibiltzen gara, hemen patizuan alkarreaz, orduan hori apur bat kontakto hori ez du moztuko guztiz. Egongo gara, jolasten arratzaldian apur bat gurasuk ikusi eta gero momentu bat helduko da, non geuaz erungo unetxera, edo erosketak etxen, edo jolastera, edo liburutegira, edo, pentsako ez da, baina ez du moztuko hori gurasuekin daukone harremana, ez da ondino oso txikina dalako. Eta umearen gurasoak ezagutzea aldituzu, Badakite, nora doan, euren aurra? Bai, ezautzen dugu, ganerak, elakidia dizelez, sarritxan koinziditzen dugu, planen baten edo besteren baten, konpontzen gara, ez ezagunak. Zuek ere ikasiko duzu, ez? Aritz? Bai, asko, guk asko ikasiko, aparte hori zen, gure asmoa da, geuke eskaini inguru euskaldun hori, guk jasobe bai, ez bakarrik emon jasobe ingo, gutzako esperientzi barri bat bai, eta gero zer esanik ez gure semientzako, bai ikustia, hori zen, euskeriari emoten gauzen garrantzia, alegina gauzen etxen, eta gero balore batzuk, konpromiso batzuk, hizkuntzarekiko, da hori pizkat gure semiari transmitiduteko aukera bata. Zenbat zarete etxean, Aritz? Zenbat aur dituzu, Bai, 2 mutil eta amataitxa. Beraz, 4 izatetik 5 izatera pasako zarete orain astebetez, Bai, hori da. Tarteka behintzat. Bai. Gogotxu gauz, bai. Ibon, Azkue ikastolako zuzendaria, beraz, Aritzena bezalako esperientziak izango dira datorren astean Lekeition, ez da? Hori da, eta Aritzeko ondo esan daren modura, saiatu gaina da, aurronek beren gilako ikaskidien etxietara jutia, babes hori ez, gertutasun hori, eta bai, esperientzia hori mongo da, 5 familitan emongo da Lekitxon, eta nik ustot esan guratxu dela, eta ideia bat bai, beste erretetara bai, trasladaldo una, eta murgilte eredu hori, eskema bat, formula bat, hor da ez, maiganen ipintzen du, horretarako. Zuek nondik izan duzu, ideia hau? Nonbaitetik kopiatu alduzu, Hau zuertazan, bere gara izan, justo gana nire paseaten, nire zemien gelako bat ama, ospitalixa enbrizaren, arazo konkretu eta itxik, eta aurrori, berez, atzerretarra zan, heldu barri eguan, eta, guk hartu genuen, baimenak izatu genuen amaz, eta guk hartu genuen, ze ume horre, ospitalizazio kaso. Eta tutoriak ez zauztan, ume honek euskera zema eta aurreratu den aste honetan. Eta esan genuen, jolin, hemen daukau eskemia. Gauzatu daigun, eta hortik sortu zen ideia hori. Hortik sortutako ideia, zuenean probatu, funtzionatu zuen, alabearrez, probatu, funtzionatu, eta orain zabaldu egin duzu. Eusle figura heldu ere nahi duzu, Ikastola, kanpaina barrizaz gatoz. No fastidies. Bai, eusle izan birgara.
egunerokotasunean, leku guztietan, euskara zibili, behitxu, ez da txapimoti harren balen, baina... Nik euskara bihar dut. Gu eusle gara. Eta zu? Eusle bihurtuko zarete. Nor izango da Eusle, Ibon? Bueno, kontutan eukirona programa honen ardatza dela komunitate oso implikaten dela. Implikaten dituz ikasliak, implikaten dituz gurasuak, eta implikaten dituz irakasliak. Zergatik, ume honek pauso eta familia honek pauso eta konpromiso hau hartzen daen momentuan, beste danope konpromiso hartu behar dut. Eta konpromiso hori da eusle xatiena, ez? Euskararen eusle xatiena. Gaztelerazko edo erderazko egoeretan euskaldunok eusle izan bergara, eta euskerara bueltatu erdoz gure eguneroko elkarrizketak. Eta horre, ez da figura erreza, eta horre etxipe bai, azaruen 24an, Kike Amonarrez gonbidatu du, itzaldi batekiko asko aretuan zeiterretan, eta eusleren figura hau, ulertzeko aukeria eukiko, ez da erreza, oso joeran dira daukau gaztelerara pausu emoteko, baina kontzientzi bat hartun berdu eta esfortzu baten berdu. Ibon Goitia, Lekeitioko Azkue ikastolako zuzendaria eta Aritz Elordieta, Eus Familia, eskerrik asko bihoi zorteon. Ea emaitzen agortzen dituzuen. Eskerrik asko zueri eta, ikastoliari. Izango dugu elkarren berri, Aritz, otxeingo dizugu, esperimentua zer moduz joan den galdetzeko. Nahi du zueri, anamen gauz. Besarka da bana, jo. Venga, mozua, agur. Agur.